egoera bat, baina limitia pasatazekana, ez da bakarrikan izan guri indiguena, bezik eta etxe askotan da sartu izan dira. Eta, egoera hori pixka salatzekotan herria, pixka batzekotan lelo baten azpin, kontzertuan historio honekin saiatu ginen. Eta ez dakit, taldekin da seitu ikusi genuen hain gertutasuna eta hain laguntza seitu eskaini ziguen, hori esan barra dago, eta hori ez dugu inoiz eskarte jutziko. Eta, hasieratikan, jarri ginen kontaktu Mesian, Lauroba, Zesatek, Bendeta, kiston talde pilak initzen genuen. Eta, azkenen sakrifikatu ja batzu, eta alduena indue, tortzeko. Asko gaibiez, dobleten gaue egunen bertan, baina, jotzatikan datozti, eta ez dakit, pixkatoi, kontzertua horretik antolatu dugu. Eta haike musikan mundun esatetzi bena, gauza zaila doan momentu honetan, ikusteko ere baten apatu gaitezkela eta suntokien aurre haiteko.